arratsaldeon. Eskerrik asko gonbitagatik, baina batez ere hemen zaudeten ontzat, gaurkoa bezalako egun batean arratseko 7 egiten duen eguraldiarekin eta badauka meriturik horrek. Eta batez ere baita ere Juanjo Alvarezi, gure esker ona, Governance proiektua sustatzen duena. Oraintsu saritua izan da bera, zorionak, eskerrik asko, gonbitagatik. Nik pribatutasunaz hitz egin nahiko nuke, babes intelektualari buruz ere bai, baina ez zaitezte egikildu izen horiek termino direla eta saiatuko gara harin jarduten. Zenbait galdera egina izan dizkiogu bukaera alderako, behar bada zuek erantzungo diezue, oiei. Unea oso konplexua da, teknologikoki erabateko inbasioa daukagu teknologiaren aldetik. Ea web horri bat zabaldu dezakegun, denbora errealean, interneten ze gertatzen ari den ikusiko dugu. Ikusten duzu zenbat tweet gertatzen ari diren une honetan, beraz, kontaketa bat egiten du horri honek, denbora errealean, Skypen zenbat minutu, LinkedInen ze mugimendu, baina hemen hizketan ari garen une honetan, segundo gutxi hauetan gertatzen ari dena, zenbat WhatsApp bidali diren, 6-7 milioi hizketan daramagun garai honetan, hor ikusten duzue kontagailua, 30 seguru inguruan, segundo inguruan. 30-40 segundu horietan, hori gertatzen aritu da interneten. Gure testu inguruan natibo digitalak egon badaude, baina ez zarete zuek. Aretoan, ez dut uste, hau bai natibo digitala da. Bueno, ikusten duzue, liburu hori ezin da hunditu, ezin da mugitu, eta hemen gauza bera ukitzen dugu, baina ez du ez egiten. Ez da bil, urtebeteko neskatoa da hori. Argazki horiek ere ez dira zabaltzen, ez dira hunditzen. Beraz formato hori ez zaigu usatzen, ez da erabilgarria. Bai, baina atzamarra bai, ez? Atzamarra badabil, ez da? Hori bai, hori gogoko dugu. Asko aukera gehiago, begira urte bete dauka horrek, publizidadea da noski eta mezua bidali nahi du, baina hori da realitatea, hori da bizi duguna realitatea. Natibo digitalen mundua da hori. Azken egunotan pribatutasunari eta segurtasunaren inguruko eztabaida bat dago atentatuen ondorioz gertatzen ari da hori. Alegia, pribatutasunaren gaineko murrizketa hoiek edo emergentzia egoera hori ez ote diren egiten pribatutasunari uko eginez eta zenbateraino den hori bidezkoa. Gure testu inguruan ikusten dugu etorkizuneko gerra zibernetikoak izango direla, eraso zibernetikoak egongo direla. Anonymusen kasua horixe da, esan du, ISISen kontrako eraso erabatekoa abian jarriko dutela.
eta hemen ikusten duzu aitona bat, nola ari dan kontari, troiano baten kontra jardun behar izan duela, antivirus bat erabili behar izan duela, eta bar, kontzeptuera bat zibernetikoak beraz, teknologikoak. Gauzen internet, alegia interneti konektuta dauden gauzak. Hau ez da zientzia fikzioa. Europako batzordeari buruzko bideo bat da, eta bat ditu urte batzuk, gainera. Testu inguru horretan bizi gara, beraz, hemen pultsera bat ikusten duzue, $500 inguru balio ditu, eta uztailaz geroztik Espainian ere erabilgarri dago, mobileko aplikazio baten bitartez erabiltzen da, hori gure horrari jartzen baldin badiogu, jakingo dugu, aurrak bihotza ondo daukan, behar bezala sartzen ari ote dan, eta, bueno, sortzaileek esaten dute, jakingo dela denborarekin, zen olako aldarte izango duen, aurrori esnatzen denean, eta bar. Bueno, horrek esan nahiko luke, enpresa baten esku egongo liatekeela jasotzen diren datu hoiek guztiak, eta, bueno, behar bada horrek bizitza erraztuko dit, baina pribatutasunaren gainean eragin bat izango du, ze datu guztiak enpresa baten esku egongo baitira. RFID teknologia daukagu leku guztietan, lapurreten kontra supermerkatuetan, edo autopistetan, kontrolerako, edo baita ere azal azpian pertsonak antzemateko txipak, mikrotxipak, orain dela gutxi kontatu zidaten bipen artean hori egiten dela diskoteketan, adibidez, beraz, horreko mikrotxip bat jartzen dute azalazpian, eta, orduan ez daukate arazori, diskoteka batean sartzeko bi poie direlako, eta Señor López ongi etorri, arratsaldeon eta bar, esango ligete sartzerakoan. Zer esan nahi du horrek, informazio kudeak eta oso garrantzitsua dagoela, duela urte batzuk, Google betaurrekoak sortu ziren, zutako edo zinek ukilitzake, eta alboan ukituz gero, grabazioak, egin litezke, argazkiak, GPS bat dauka, hotxak grabatzen ditu, eta bar. Eta hauen erabilera orokortu izan balira, edo ze momentutan norbaitek graba lezake, adibidez hitzaldi hau edo eskolak eta bar. Egoera oso konprometitua ziren eta inbasio batek hartzen dutena gure bizitzara. Eta hor daude baita ere dronak, denbora desente daramaten guruan, salgai daude, eta hortengo gabonetan asko salduko dira, dudarik gabe, jostailu gisa. Azken batean horrekin egingo dena da, grabatu, eta irudi horiek balioko dute bere etxean dagoen norbaiten irudiak hartzeko, ezta? O bizimodua ikusteko. Zeintzu dira gure eskubideak, konstituzio komete dizkigunak, pribatutasunarena, alegia gure inguru fisikoaren gaineko kontrol bat izan behar dugu, gure datu pertsonalena, baita gure intimitatearena,
Duela egun batzuk albiste bat atera zen, getxoko gertakari buruz, horrelako kamera bat aurkitu zuten aldagela batzuetan, giroldegi batean. Bueno, hor intimitatea babestu beharra dago. Ez gara datu ezari, datu personal ezari, harago goaz, beste urrats bat egiten dugu. Alegia, egoera auskorrago batean gaudenean, ez? Aldagela batean gaudenean eta bueno, hori babestu beharra dago. Hemen datu pertsonalak ez dira lehen eta bigarren mailakoak, dena dira pertsonalak. Noski, datu batzu berezik hobestu behar dira, osasuna, ideologia, sinesmenak eta bar. Hoiek are babestuagoak egon behar dute, esan duan bezala, baina edozein kasutan, pertsonen edozein datuk izan behar dute babes maila bat. 100 urte atzera eginez, 1880ean, bi autorek, Warren eta Brandisek esan zuten, eta gustatzen zaita gogoratzea, intimitatea eskubide bat dela. Hau edabidetan ikusten dugu, orduan bezalaxe. Edabideek eskubidea daukate edo non txertatzeko jendearen bizitza, norainoko eskubidea izan beharko lukete informazio bat eskaintzeko, albiste bat eman alizateko. Non dago muga? Bueno, 1880ean galdera hori egina zegoen jada, jarraitzen dugu galdera bera egiten, eta arazoak dauzkagu oraindik ere. Printzipioa zaintzu dira, pribetutasunari buruz, hemen dauzkatzu zerrendatuta ez gara horietan sartzeko, baina hemen informazioa zari gara. Alegia, gure datu pertsonalak ematen ditugunean, edo argazki bat eratzen digutenean interneten jartzeko, edo enpresa baten gana jotzen baldin bat dugu, lehenbizi informazioa behar dugu. Eta eskatu behar digute baimena, hori erabiltzeko. Guk nahi izan ezkero, eman dezakegu, eta bestela ez, guk askatasun hori beti izan behar dugu. Badago gai bat, bereziki konplexua dena, bereziki eztabaidatua dena, sare sozialena, nahi zuzen ere. Hemen ze egiten nahi dira, partekatu, ala hitz egin edo zer. Nik uste dute, bi pertsona direla, elkarrizketa batean murgilduta, konversazio batean. Eta hau zer da, elkarrizketa bada baitare, solasaldi bada, zeiek dio ez. Danak ados zaudete? Beraien artean ez dago elkarrizketarik, uste dugu ez, edo bai. Eta hau elkarrizketa bada, solasaldi bada. Mundu honetatik pasatu gara, dana konforme dago? Oraindik ez diozue argazkirik atera janariari, ez? Jatetxea joaten gara eta etengabe argazkiak ateratzen ari gara. Eta orduan, zerbitzari honek galdetu egiten du, ez diozue oraindik argazkirik atera janariari, dena ondo dago? Hau da gertatzen ari zaiguna. Sare sozialek testu inguru bat ematen diote jendea harremantzeko moduari aparailuen arabera. Ez dira bakarrik gazteenak arazoa dituztenak, alegia aurrak, nerabeek eta bar, ez, helduek gehiegi erabiltzen dugu internet askotan, gure seme-alaben argazkiak jartzen ditugu interneten, besteenak ere bai, bestei buruzko